Aran Garzia leku naiz, fisikaria eta Iker Baske ikerlaria Donostiako DIPC-an. Batez ere, nanoeskalako materialen propietateak ikertzen ditut. Nanometroko eskalan materialek fisika kuantikoaren legeak jarraitzen dituzte eta horregatik oso efektu bereziak aurkezten dituzte. Eta hain zuzen ere, efektu horiek dira nik ikertzen ditudanak. Nire aisialdian asko gustatzen zait itsasora etortzea, igeri egitera edo surfeatzera. Niretzako uretan egotea disfrutatzea da, eguneroko gauzetatik deskonektatzea eta naturarekin konektatzea, gorputza nekatzea eta burua deskantzatzea. Gainera, nire ustez, surfak badauka bereziki antzekotasun handi bat ikerketa zientifikoarekin. Alde batetik pazientzia handia izan behar da, olatu ona noiz helduko den itxaroteko, aurre egiten ere jakin behar da, prestatu egin behar gara olatu hori surfeatzeko unea heltzen denerako. Olatua harrapatzen dugunean, olatuaz topera gozatzeko eta disfrutatzeko gai izan behar gera, eta nola ez, behin olatua surfeatzen bukatu dugunean, indartzuki arron egin behar dugu tontorreraino berriz ere, olatu berri bati itxaroteko. Baina itxaronaldia eta frustrazioa gora bera, olatua harrapatzen duzunean horrek ematen dizun plazerra eta gozamena soberan konpentsatzen du inbertitutako denbora eta esfortzua zientzian bezala.